Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Etorriak gaurko saiora. Gaurkoan 3 gonbidatu izanen ditugu. Lehenengoa Search and Rescueko Izaskun. Ondoren Patxi Urrutia etxontako kolaboratzailea etorriko da. Eta azkenik Asier Altuna zinema zuzendariarekin hitz egingo dugu. Orain has gaitezen. Ikus ditzagun gaurko komunikabidetako azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, langabezia unibertsitate titulua duten 25 urtetik beherakoen artean hazten ari da, eta honek beste talentu ihes bat eragingo du. Argazkiaren bidez aldiz, gripearen aurkako txertoaren kanpaina hasi dela nabarmentzen du, eta 31.400 nafarrek jada badutela hitzordua. Horretaz gain, Indurain sailburuak kutsadurak pixka bat egonkortu egin direla adierazi duela jasotzen du azal honek. Eta Gaztela eta Leongo juntak Leonen eta Palentzian mugikortasuna murriztu dutela jakinarazten du. Bestalde, Nafarroak COVID-ari aurre egiteko zor marginean 450 milioi gehiago izango dituela nabarmentzen du Notiziasek. Gainera, gobernua autonomoek beren diru sarreren arabera kotizatzea aztertzen ari dela ere jasotzen du azalak. Gaia aldatuz, Iruñeko emakume baten hiltzailea ez dela damutzen aipatzen du. Kiroletan, Osasunaren eta Mallorcaren arteko trukea azpimarratzen du. Budimir lagata iritsi da eta Cardona irten da. Eta bukatzeko, bus erabiltzaileek eta dendariek Amaia kaleko aldaketak kritikatu dituztela nabarmentzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Titularrak Nafarroan COVID-19aren egonkortze arina izan dela nabarmentzen du, positiboen 20%ko jaitsieraren ondoren. Argazkian, 31.400 gripe txerto erreserbatu direla jakinarazten du. Horretaz gain, ezkontza, bataio eta jaurrenartzeen ospakizun intimoak gomendatzen dituztela azpimarratzen du azalak. Gainera, irakasleek beren eguna pandemiaren arauek markatuta ospatu dutela aipatzen du. Baita Salestarren lehen 74 etxebizitzetarako obra lizentzia eman dutela ere. Bestalde, antzerkiaren eta kontzertuen erritu berriak aztertzen ditu. Amaitzeko, kiroletan, Budimir Osasunara iritsi eta Cardona joan dela azpimarratzen du, eta pilotan, bikoteen azken finalaurrekoa airean dela, grebagatik. Gararekin jarraituko dugu. Albiste nagusia herrialdea hamarkada bat atzera eramaten duen beste polizia operazio bat da. Bestalde, Zaldibar argitu eta eskubideen karta herri akusazio gisa arituko direla azpimarratzen du egunkari honek. Horretaz gain, Aitzina Gazte elkarteak balantzea egin eta zikloa amaitutzat eman duela jasotzen du. Eta gai aldatuz, Generalitateko Gorka Nor eta Antonio Salas genetistari ere tartea eskaintzen die gaurko garak. Bestalde, Parisek tabernak itxi eta Madrilek mugikortasuna zerbait murriztu duela jakinarazten du. Eta bukatzeko, medikuntzaren Nobel saria C hepatitisaren birusaren 3 aurkitzaileentzat izango dela jasotzen du. Berria ikustera pasako gara. Albiste nagusia, Guardia Zibilak 3 lagun atxilotu dituela da, lehergaiak izatea leporatuta. Gainera, Zaldibar argituk eta eskubide sozialen gutunak herri akusazioa aurkeztuko dutela ere azpimarratzen du azalean. Bestalde, Karabak garaiaz mintzo da, eta zibilak jomugan direla aipatzen du. Horretaz gain, FLN-EKS-ek Kaledonia Berrian 3. erreferenduma eskatu duela ere nabarmentzen du. Gai aldatuz, irudiaren sare sozialaren arrakastaz mintzo da, Instagramek 10 urte bete dituenean. Kiroletan, kirol amateurra COVID-19ak itota dagoela aipatzen du. Eta azkenik, Aitor Serbier Aitzinako kideari tarte bat eskaintzen dio gaurko berriak. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, Villa Cisneros Fundazioak Biurdanan etaren aldeko pankarta batzuk jarri izana salatu duela da. Horretaz gain, Iruñeko udalak otsailera arte ez duela apustu etxeak irekitzeko baimenik emango jakinarazten du. Eta azkenik, Nafarroa 1000 biztanleko 411,24 tasarekin
PCR gehien egiten duen erkidegoa dela azpimarratzen du. Udalerrietako albisteak ikusiko ditugu. Berriobeitirekin hasiko gara. Kirola eta gazteria zerbitzuak jakinarazi du 2020-2021 aurrentzako kirol jardueretarako dirulaguntzak eskatzeko epea luzatu dela urriaren 20 arte. Interesa dutenek behar diren baldintzak irakurri eta eskabide eredua bete beharko dute. Eta eskabidea udaletxeko erregistro orokorrean 9:00 ordubietara entregatu. Gainera, dagoeneko eskuragarri dago urriko eta azaroko kultura agenda berria. Ekitaldi guztiak COVID-19 saihesteko neurriei egokituta daude. Antzerkia, musika, erakusketak, ipuin kontalariak, zinema, denentzako jarduerak. Eta horretaz gain, aurten, pandemiaren ondorioz, ezinezkoa suertatu da ohikoa den euskararen jaia antolatzea. Helburu ezberdinak ditu jai horrek, baina horietako bat euskarari ikusgarritasun soziala ematea da. Xede horri begira, ohiko jairik gabe udalak euskararen inguruko ziklo aberatsa antolatu du, adin ezberdinetako publikoari zuzenduta. Jarduera azpimarragarriena bertso saioa da, punta-puntako bertsolariekin, inoiz ez baita horrelako ekitaldirik antolatu Artikako kulturetxean. Urriaren 7-tik 18-ra argazki eta kartelen erakusketa egongo da, euskararen jaia nolabait gogoan izateko. Urriaren 13an eta 15ean haurrentzako jolas dinamizatuen 2 saio eginen dira kalean, Artikan eta Berriogoitin. Urriaren 16ean bertso saioa Julio Soto, Uxue Alberdi, Erika Lagoma eta Xavier Terreros bertsolariekin. Urriaren 17ean gazteentzako ikastaroa eskainiko da, Makala DJ-arekin. Musika sortu, nahastu eta zabaltzeko aplikazioak erabiltzen ikasteko. Eta azkenik, urriaren 18ean Zirika Zirkusen Berrera Bizi azken ikuskizuna eskainiko da. Jarduera guztiak doain dira eta informazio zehatza udalaren webguneko agendaren atalean ikus daiteke. Berriozarrera pasako gara. Bertan, atzo astelenean ludotekak ikasturte berria zabaldu zuen. Ludoteka zerbitzua 4 eta 12 urte bitarteko neskamutilek erabil dezakete, eta 2 begiralek koordinatzen dituzte bertan egiten diren jarduera zein jolas guztiak. Ludotekan izena emateko epea zabalik da urriaren 16 arte. Datuak emateko ludotekara bertara joan behar da 5-etatik 7:30 eta urteko kuota euro batekoa da. Bestalde, larunbatean arratsaldeko 6etan aurrentzako etxerik txipien antzerkia egongo da euskaraz entzunaretoan eta 3 euroko sarrerarekin. Burlatan euskara 0 ikastaroa eskainiko dute. Doako ikastaroa gure hizkuntzarekin lehenengo kontaktua izateko. Eskola praktiko eta dinamiko batzuen bidez, hizkuntzaren oinarrizko nozioak ikasteko aukera izanen da. Agurrak, esaerak, esaldi errazak, 16 urtetik gorakoei dago zuzendua eta 8 saio izango dira, astearteetan 7-etatik 9-etara gaztelekun, urriaren 13an hasi eta abenduaren 1 arte. Izen emateak zabalik dira urriaren 9 arte 012 telefonoaren bidez. Gainera, Wolofa pixka bat ikasteko ikastaroa ere antolatu dute Burlatan. Hizkuntza hau Senegalen hitz egiten da gehien bat, baina baita Mauritanian eta Gambian ere. Gainera, irakasleak Senegaleko, Mendebaldeko Afrikako herrialdeko kultura aberatsaren ezaugarriak ere jakinaraziko ditu. Ikastaroa doainik izango da 16 urtetik gorakoentzako, eta asteazkenetan izango da 6-etatik 7 eta 4 gaztelekun. Izen ematea telefonoz egin behar da eta ikastaroa urriaren 14an hasi eta azaroaren 25ean amaituko da. Bestalde, Lemonital musika taldearen eta Burlatako hainbat pertsonaren arteko lankidetza prozesu baten ondoren, kultura aniztasunari buruzko gehiago izanen gara abestia sortu da. Eta bideoklipa pantaila handian aurkeztuko dute ostegun honetan arratsaldeko 8etan kulturetxeko antzokian. Sarrera librea izango da edukiera bete arte. Eta Burlatarekin bukatzeko, Gaztelekuk jada urriko programa kaleratu du jarduera desberdinekin. Orkoienekin jarrai dezagun. Udaleko kirol eta kultur egitaraua eskuragai dago webgunean eta izen emateak zabalik daude bihar arte. Gainera, izen emateko fitxak eta helbideratzeko inprimakia ere online eskura daitezke. Eta gai aldatuz, hurrengo ostiralean urriaren 16ean, familientzako euskarazko antzerkia egongo da Gizarte Etxean arratsaldeko 6etan. Gari, Montxo eta Jose Lontxoren eskutik eta sarrerek 3 euroko prezioa izango dute. Iruñarekin amaituko dugu.
Iruñeko udalak 45 hiri baratze jarriko ditu martxan etxabakoitzen, urtea amaitu baino lehenago, eta gaurtik aurrera egiten ahalko da horiek erabiltzeko eskaera. Horietako 37 modu partikularrean erabiltzen ahalko dituzte Iruñeko bizilagunek, eta gainerako 8 gizarte jarduketako edo lanerako prestakuntza jarduerak zein ingurumen interesekoak egiten dituzten programak dituzten elkarteentzako. Dotazio berri hau gaur egun orube bat dagoen lekuan egonen da, auzoko parrokiaren aurrean. Baratze berriek 47 eta 85 metro bitarte izanen dituzte, eta denek izanen dute zuzeneko sarrera barrutiko barne bideetatik, eta oinezko sarbidea eta irteera Arostegi etorbidetik, Pilarreko Andre Mariaren elizaren aurrean dagoen eremuan. Sarrera nagusiaren ondoan egoteko leku bat jarriko da bankuekin, eta bertan dagoen zuhaitza probestuko da. Perimetroa sare hesi batez babestuko da, eta horren gainean jarriko da itxitura vegetala. Kokapen horrek erabiltzaile guztien funtzionamendu egokia erraztuko du, eta pribatutasuna emanen dio erabilera indibidualari. Ureztatze kanalizazioak lurazpikoak izanen dira lursailaren eremuaren baitan, eta ur horniduraren sarera konektatuko dira, hegoaldeko muturreko kalean dagoen 150 milimetroko hoditerian. 37 baratze horietako bat erabili nahi duten partikularrek Iruñean erroldatuta egon beharko dute, eta udalarekin zorrik ez izan. Bi lursail tamailaren artean aukeratzen ahalko dute, 47 eta 60 metro kuadro bitartekoak edo 61 eta 85 metro bitartekoak. Baratzeak 40 euroko kostua izanen du urtean, tamaina txikikoen kasuan, eta urtean 60koa handien kasuan. Baratzen esleipena izena eman eta ezarritako betekizunak betetzen dituztenen arteko zozketa bidez eginen da. Elkartei zuzendutako 8 baratzeak barrutiaren hasieran egonen dira, gainerakoetatik bereizita. Eta hautaketa aurkeztutako memorian bakoitzak erdietsitako puntuazioaren arabera eginen da. Lagapena hartu nahi duten elkarteek herritarren erakundeen udal erroldan izena emanda eduki beharko dute. Helbide soziala Iruñean izan beharko dute eta irabazi asmorik gabekoak izan beharko dira. Horretaz gain, gizarte jarduketak edo programak izan beharko dituzte, edo lanerako prestakuntza jarduerak zein ingurumen interesekoak egin. Baratze berriak erabiltzeko eskabideak gaurtik aurrera egiten ahalko dira, eta datozen 30 egunetan, egoitza elektronikoaren edo edozein udal erregistroaren bitartez. Dotazio berri hau martxan jartzeko prozesua etxabakoitzeko auzo elkartearen eskari batekin abiatu zen. Bertan, Iruñeko udalaren agenda 21 zerbitzuari helarazi zioten interesa zutela auzoko parrokiaren ondoan zegoen lursail bat aprobetxatzeko. Zeinean auzotarrek diotenez, 80ko hamarkadan txitxirioak landatzen baitziren. Orduan, udalak lurzoruaren kalitateari buruzko ikerketa bat eskatu zion Nafarroako Unibertsitate Publikoari. Zeinaren bidez, ezagutuko baitzen baita ere, eremu horretan elementu kutsatzailerik ote zegoen. Nupeko teknikarien oniritziak auzo elkartearen eta udalaren arteko lankidetza estua ekarri zuen. Eta hori 3 urtez luzatu da, proiektua martxan jarri den arte. Eta gai aldatuz, Iruñeko udaleko tokiko gobernu batzarrak onetsi du antzerki lantegien udal programa esleitzea hiriko ikastetxe publikoetan zein itunduetan 2020-2021 ikasturterako. Lehen hezkuntzako lehenengo eta 5. mailako ikaslei zuzenduta dago eta astero eskola ordutegian izanen dira. Programa honen oinarrian jolas dramatikoa eta dramatizazioa daude. Horiek ulertuta haur guztien sormen adierazpen librea ahalbidetzera zuzendutako kontzeptu gisa. Eta xede harturik hezkuntza baliabideak ematea zenbait adierazpide integratzen dituen esperientzia baterako. Antzerkiaren hezkuntza dimentsioa lagungarria da hezkuntzan garrantzizkoak diren zenbait gaitasun eta helburu lortzeko. Esate baterako, gorputzaren, ezagutzaren eta emozioen garapenerako, eta balio zein portaerekin batera doan elkarrekin sozialerako. Halaber, baliabide dramatikoak erabiltzea ikasteko jarduera osagarri eta lagungarria da, zeharka. Horrela, asmoa da, ikasleen esperientzia esparrua oparoagoa bihurtzea eta haien bizitza eta harremanak hobetzea. Askotariko egoeren bidez, lotsak, beldurrak eta konplexuak gaindituz. Leku eta denbora jakin batean, sentikortasuna eta behatze zein entzute gaitasunak areagotzeko eta sormen adierazpena garatzeko. Beti ere arlo honetako espezialisten laguntzarekin.
haur guztiek modu integralean garatu dezaten beren nortasuna. Ikastetxe bakoitzak hautatzen ahalko du zein mailatako ikasleek parte hartuko duten, lehen hezkuntzako lehenengo edo 5. maila. Gehienez ere, 30 saio izanen dira ikasturtean zehar, eta gaztelaniaz euskaraz edo ingelesez emanen dira, eskatzen dutenaren arabera. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodoa nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon, itxaso? Arratsaldeon, bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zein proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Ikusitzagun orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak. Gaur, hodei ugari eta euri pixka bat izango dugu ipar partean. Euri txikia egingo du, bereziki kostaldetik hurbil eta ipar ekialdean. Gainerako tokietan ateri eutsiko dio eta ostarteak ere zabalduko dira. Hegoaldean ostarteak zabalak izango dira oso, eta ipar ekialdean hodei gehiago pilatuko dira. Mendebaldeko haizea ibiliko da, hego ukituarekin goizean, eta horrek temperaturaren igoerari lagunduko dio. Maximoak 20-22 gradu ingurukoak izango dira. Bihar, asteazkenean, euria egunaren lehen partean izango dugu, eta arratsaldean giro argia. Fronte batek zerua estalita utziko du, eta goizaldean eta goizean euria egingo du, batez ere ipar isurialdean. Horretaz gain, haizeak mendebaldetik edo ipar mendebaldetik joko du, eta temperatura gradu pare bat jaitsiko da. Eguerditik aurrera, atertu eta ostarteak zabalduko dira. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota.
arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodoa nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon, itxaso? Arratsaldeon, bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzeslea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zein proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laizte izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1887ko urriaren 6ean Le Corbusier arkitekto eta margolaria jaio zen. Gainera urriaren 6ean ere, baina 1958an Gerry Adams politikari ifa irlandarra jaio zen. Gainera, 1951an Will Kate Kellogg zerealen sortzailea hil zen. Eta bukatzeko, gaurko egunez, 1981an Anwar al-Sadat, Egiptoko presidentea, Kairoko desfile militar batean hil zuten. Kaixo, Izaskun, zer moduz? Kaixo, ondo hemen pixkat egoera berezian harrapatzen aso justo konfinamentuan gauz, kontaktu bategatik, eta oin etxetik lanean egun batzutan bentze. Bueno, baina behintzat ongi aurkitzen zara. Bai, negatibo eman dago emaitzak eta oin bigarren probaren zain, bai. Eta suposatzen dut egun hauetan etxetik ere lan asko izango duzuela, ez? Bai, esan momentu honetan kanpamentuen nahiko arazokin gabiz, arazoek segunderoko gauzak, sortzen dienak. Eta pentsa hemen egoera zaila bada, hanbe zaila ondiokan, ez? Eta gero azkenien, beti izaten gauna, ez distantziak ez dago asko laguntzen. Duen gauzak hemendik ikusti eta hemendik antolatu nahi izatie, nahiko zaila hau da han egotie baino, ez? Eta horrek gai eragiten dago, bilera asko, deia asko, zalantza asko eta hortan abizen ontxe bertan, ez? Deiba jaso Greziatik eta antolatu nahian pixkat zela ireke dagoen, eskaera ezberdinek, ez jausten dizenak handik. Eta zuk hain gertutik eta hain ondo ezagutzen duzula zein den migratzaileen egoera, ze iruditu zitzaizun Europako ituna honen inguruan? Azkenien inork ez dauela erabakik hartzen, ez? Guke idatzi bate aurkeztu gendune horrekin batera,
batez igual gehiago zentrate zauen Mediterraneoko egoera pizkate salatzen ez, baina ikusten dugu Mediterranean gertatzen ari dena eta kanpamentuko egoera bat abestian jarraipena dela, ez? Eta pixkate beraien arteko dudan sartzen diez eta norena dan ez, nork hartzen ditu nokez, eta azkenin bitartean jendia hor dago ertixen, ez? Eta nik uste inor ez dela jartzen eta beraien egoera ikusi eta aztertu nahian, nik uste irtera nahiko horrezak izango litzakela, ez? Pixkate hartia zabaldu eta jende gure guztioni aukera bat ematia, ez? Eta, erreskatekin gertatzen den berdina, kanpamentuekin berdina, ez dago erabakitarte, zuk esan dozu hartu bizula, zu bai, zuk zeinena da, nor dago gertukoena, zeinek ematen dago seguruena, jartzen dizalako debatetan eta gero azkenien ikusten duzue. Jendien bertan dago eta ez dago irteteko albiderik. Orduan, ez dakit, ondekan itxu ningo gau, ez pixkata ber jarrera aldaketa bat ikusten gauen hor edo zertara heltzen garen. Baina momentuz, entzundako gauzekin, zer pentsatzen duzue, ze balorazio egiten duzue? Ze zirudien, ez, hasiera batean, von der Leyenek esaten zuela, hori ez dela utzi behar jendea itsasoan hiltzen eta bar, baina gero, ez, itun nau egiterako orduan. Hori da pixkat ez, eta hemen berdini pasazan bere egunien. Guetesan momentu baten itxen dago ez dakit ez, agerraldin bat edo ekintzan bat pixkat baretzeko edo lasaitzeko asuntu baina esaten dutzuena, ez? Gero ez dago ekintzarik ikusten, ez? Zer esatuzula, aldaketa nabarmen bada honetan, lege dago alde batera guztien dago eta berriztuko eta aterako da hau. Eta ikusten duzu gero dena geratzen dela ezbertan, Orduen, nik esperantza gutxi ikusten dute. Eta hasieran bai entzuna honi bere hitza pixka ez dakit, azpuztua galtzen duzu ja, ez dakit, zinezka garretasun hori, ez? Zeske ikusten duzu gora, ez dala huetzen. Eta baina ikusten duzu egunero gabiz gu bertan, ez? Eta egunero ikusten duzu Greziako gobernuakin ze arazo daukun, ez? Orduen, goitik beste hitz batzuk entzun arren, ez dugu ikusten bertara ezer redutzen danik. Ezer, eske jarrera aldaketa minimo bat bestu ikusten. Eta gainera ez duzketa moduztezu, okerre dagoiez, obera baino. Orduan, itxaropen gutxi. Ez dakit. Itxaropen gutxi duzue orduan? Nik oso gutxi. Eta gainera ez duzu, ez dakit ikusi duzu gertatuan Morian, ez? Kriston zutea, 3.000 pertsona geratzen dizkalien, eta, zute horren atzien, egon leike, ez? Esperantza hori jendiena kanpamentuko esati, zu eman gertza honi, eta ea honekin hemendik ateratzen gaituzten, ez? Eta, horregatik oso urrengo egunien, zabizina montatzen beste kanpamentu bat. Eta gaina beste kanpamentu bat, montatu daude, gune oso okerra benon diotan. Espero da neguan gune oso zaizati, zeikarre duntze joten omen dau, eta egoera neguen oso larria pasa behar dituzte kanpamentu horretan, ez? Horri ikusten duzu, ez dauela jarrera aldaketarik. Bestela urrengo egunin etzin hasiko ja beste kanpamentuan montetan, ez? Horregatik dut esan, ez? Beraien hitzak ez dakit, eltzen direnak hor lurrera, gugatzen tokiran ikuste dut ez dut esperantza hondik ikusten penaz, baina, Eta orduan, zuen iritziz zen neurri hartu beharko lirateke? Zein izango litzateke jarraitu beharreko bidea? Jende guztioni aukera ematie, regulartasun batekin, bere papelakin, eta bizi berri bat itxeko Europa guztian. Eta ez dakit, nik uste jende guztionik ez dagoela gure jotik gune espezifiko batera, ez? Sakabanatu eta aukera jente honei, ez? Eta nik beti izaten dute, beti uste gau etortzen dela, Afrikatik, edo Turkiatik, edo Siriatik, jendie diru barik bizit, baina keda, dator tametik, ez? Eta dator jendie, bizitza berri bat itxiko goguekin, bere aurreratutako diruekin, eta aurrezan utzitako, gurtu esan prestatuta datorla jentie gainera, ez? Lanbide ezberdinetarako prestatuta ikasketakin, eta kontzeptu hori dure datutan ahaztuten dago, ez? Beti uste dago, datorrela hor pertsona pobre bat diru barik eta guri lapurtzen eta guztiz kontrakoa da, ez? Eta jenti oso prestatute dago, kanpamentuen gudanetik ikusi dugu. Ikusi dugu mediko, ikusi dugu erizainak, ikusi dugu gobernunako lanean daue jendie,
margolari etxeko lanetan danetik, ez? Eta orduan, ez dakit, nik uste kontzeptu hori doi aldatu beharko genukela, ez? Eta aukera bat emon, dana ondo papelakin eta ondo. Eta hori da ikusten dauena urrumen agian. Orduan, pixka bat izan beharko litzateke herritarrek aldatzea dugun ikuspuntua agian? Hori izango litzateke gakoa? Hori da. Hori da oso garrantzitsu izango litzake, ez? Nik uste kontzeptu hori oso barneratute daukauela danok. Eta nik azkenen erreskatea inguruna itxasontzien bai, antzegoen margolari bat, albainil bat, eta gero zau jende konta dutzuna, bere dendak eta bere negozioko kirogunan eta dirua dauki, aurreratut eta diru batekin datoz, ez? Pasatzen da, saiatzen badiez militarren agurutzatzen, lau eta irubidear, beren diruen erdia ja hor joaten dala, ez? 1.000 euro bidaiko, pentsa, ez? Baina, ez, nik uste dala gauza bat kontutan hartu beharko dena, ez? Orduan uste duzu agian lehenengo, ez, herritarrek aldatu beharko luketela ikuspuntua eta gero ja gobernu eta Europara ea, ez, ere zerbait irizten dira? Nik dala elkarrekin jolekela nik uste dut, ez? Ez dala gauza bat lehenengo eta beste bat nik uste dut gobernuko jende guzti hori herritarren ideia kanbi horretan barruen sartzen dela, ez? Beraiek bai kontzeptu hori argi aukibik bila, ez herritarrak bakarrik, ez? Batera, nik uste batera jondarko litzakela dana, eta hori, beraiek bai kontzeptu hori aldatzia. Igual ez da bakarrik herritarren ideia bat, ez? Eta zuek somatzen duzue egoera geroz eta larriagoa dela? Kampamentuen, azkenien COVID-ek ez da lagundu asko, ez? Baina bere kanpamentua, bere egoera okerrera, bai, eta bizibaldintza gero eta txarrago diz kanpamenduen. Ogero eta txigauek edo bentzat ez dago ezer hobeku, ez? Eta horrek, eta jendia biltzia eta denporan mantentzia, horrek okerrera egiten dago. Bukoinan ikusten dugu, klinikan ikusten dagoen asistentzia guztiak, eguneko 80 edo bizibaldintza eskasan ondorioak diez, ez? Daukau, azaleko infekzio pilo bat, betiko epidemia bat daukau, baina igual, bero dugu apiriletik, ero sauri pilo batekin danak infektatuta, gero zarnakin bai, bero dugu hilabete pilo bat, eta kasu pilo batekin bai, oso zaila da gainera, azkenien koordinazio bat behar, gau ez, zarnan kontrako neurriak hartu eta eraginkorrak izateko, ez? Aldi berean behar duzu tratamentoa, aldi berean behar duzu dendak desinfektatzea, eta aldi berean behar duzu erropak ematea jende honi erropa guztiak aldatzeko. Orduan, tontoki bat eman arre, baina guztiari koordinatzea espentza zelako zaila bihurtzen den, gu grezianak, gobernu grezia eta antolatzaile eta arduradunekin, ez? Orduen hori, gero ura, moztu txotze ura eguerdian, ura eskaziatik, bakizue komunak eta bebai oso murreztuta dauzela, zikina da, kanpamentu guztiak izugarrizko sabor pilo bat dau, jasotzen dauen saborra, baina bakarrik kontenedoretako saborra, baina ez ingurune guztiko, ez? Orden daukau arratuiak, zugiak, eskorpia bebai, eta aukigau, pikadura, koskadak, danetik hilabete honetan, ez? Orden, hori eta gero gastroenteritizak, eta gero arnaz aparatuko gaixotasuna. Orden, ikusten duzue, iaia eguneko 80 bizibaldintzen ondorioko gaixotasunak edo arazoak diezela, ez? Eta orain... Orden, gure erantzuna argi da, bizibaldintzako arazoak murriztu behar ditu, baina eske portentai altu bate. Baina hor geratzen gare. Gure gomendioak eta gure eskaerak ez dago erantzunik jasoten. Eta nora arte estiratu daiteke, ez? Egoera, momenturen batean nonbait eztan egingo du, ez? Edo jasan gaitza izango da, ja? Guk hori askotan esan dago, negua altzuman bakoitzean nire ja berdinakin dauz. Ni lehen gaurtin negua esatenen, hau ezin da aurrera atera. Gaina justu tokatu zen negua, eguraldi txarra, eta kanpamentuan sekula baino jende pila gehiago. Zien sortzen mila pertsona uste dute momentu horretan. Eta esan ezin dago, honek estan eta aurrera jarraitzen dago. Azken din konturatu zen, jentie egoera horretan zelako indartxu edo gorra bihurtzen danez, eta aurrera jarraitzen dago. Eta ia erropa barik, eta
dena guztiak guretan, lototzarakin, eta goretan da aurrera jarraitzen da. Noiz arte, bastakit, nik uste nagoen COVID da, beste arazo bat izan honetatea, eta honek eragingo da izugarrizko eta horgabiz. Oin daukau bildur pixkat, ze daukau isolatuta 20 pertsonako talde bat, eta hori ja hitz potolo hauek diez. Bai, eta horri bildur pixkat ematen digu, baina oinarte jongare 7, 6, holan, eta hori nahiko ondo manejatzeko zemakia da, baina oin, azte bukara honeko jaso berria eta gaz pixkat arduratuta, aber zela doiezen 20 pertsonan. Orduan orain negu gogorra dator aurretik. Claro, eske oin pentsa, gutxi bazan izaukauen dana, eta oinen bizibaldintza txarronek, uraldi txarra, eta badakizu, euria itxena benia, jaten da gana, eta izugarrizko errekakura bizirien tokean lokatzara, izugarrizko lokatzak esortzen die, hotza. Eta bero, berez, arnaz aparatuko gaixotasunak asko egoten dizela, eta COVID-ekin zaitzen zaigula pixkate egoera, bildurra muten dago, gixesan bai, bildurra muten. Egia esan ez du kasu larririk euki oinarte bat bez, eta hospitalien egon diez itulau bat, baina, pixkatola vigilantzia, baina kasu larririk bat ez. Baina egoera ez, guztia kontutan hartuta, bada garaia ere neurriak arditzaten Europatik. Bai, baina eski pentsa, ze intentzio gutxi ez neurriak hartzeko, berez, zauen proiektu bat, edo, proiektu bat, edo partida bat diruana guretzat, COVID arazo hau eramateko, ez? Kontratatu zituzten mediku batzuk, eta mediku horrek eramango zabila. Egunaren ez hilabete pilo bat COVID kasu barik, mediku horren pixkat egon diz gurekin batera klinika lanian, berez ez daukin baimena, baina munan egon zien, agertu dienien eta askoek, mediku hauek bateketzen zauen, bestie jarraitu zuen pixkat egun batzutan, ez daukien epirik, ez daukien materialik, maskariak geuk ematen genizkion, da pixkat surrealista, Eta, azkenien erabaki zauen mediko honego iztea. Utzi zauen, abuztuak 21, zonaz konfunditzen, eta jazta. Eta hori ez da medikuri, eta ez da ekipori. Eta horreldura momentu bat, ez zure esatosuna, noiz iratzen duzu, gu horria esan gau oinarte hiltzen garela, eta esan gau ez gauela ikusiko COVID pazienteri, ez gauela isolamenduko kontainerreko jarraipenik egingo, ze euran erantzunkizuna da hori, eta guk ezin dut dana onartu eta dana baietzen esan, ez? Eta bakarri larrialdi kasuan esatuko garela. Horrek pixkat indarra nahi gauenin, eta jarrera aldaketa bat da zauen, da hor gabiz, ematen dau medikure matagian kontratetuko grabila. Baina eske pentsa zelan gabizen. Ja, denain zuek jarraitzen duzu. Denain zuek saiatzen jarraitzen duzuela. Bai, gorgaz, eta gaur hori izan, jaso dei bat, azkenien landinak dauzen momentuen, oin ez dau, landin bakarra egon da hilabete guzti hauetan, ze bidaltzen da biz bueltan danak, eta ez dutzen duten aukeraik kanpamendura joateko. Orduen, zara, jente guzti hau dau edifizio baten, isolatuta egongo balitz moduen, baina ez dago jaso inungo arretarik. Ez da inorkoen beraiek ikusten, ez dakigu zelan dauzen, eta gaur jaso deia edo eskaera, ea jente hau ikusten jomo garen, ez? Horreak zintzu egiten da ez da giratzen geunden justo, ezin dugu ez ez, nik esan dut niregatik baiet, badakigu erantzukizuna beraiena dela, baina azkenien jendiek ez dakitze sufriten da guztia, eta nik uste dut ezin dagoela esan ez gabela ikusiko, ez? Orduan, baloratuko ditugu, saiatuko gare dana PCR edo antigenofrogak itxen, ez dakigu ze aukera aukiko gauen, eta gero horren arabera erabakiak hartuko gau. Eta, pixkate balorazio azkar bat behintzat ez, baina ezin ditugu ziola inork ikusi gabe, eta ja, daro ez igual aste bete, eta ez da inor pasa ikusten. Oso gogorra da kontatzen duzuna. Harritzekoa da ez, zergatik jendea ez den konstiente edo ez duen hainbeste kontutan hartzen bizitzen ari den egoera hau? Ez dakit, nik ez dakit saiatzen gare urbiltzen pixkatan zer gertatzen dan, baina jentia nire usut pixkat alde batera guztien dauela, Zer lan potoloa pasetan bada, bale, baina
eguneroko bizitza hau da, Eta ni azkenin, ongare pixkator, sumisotxoa, ez esan gabe, behintzen lanien gabiz, eta ez esaten dugu beti arriskoan botako gaituztela, edo ez dakizu. Eta momentu honetan, kiosen geugaz bakarrik, ez dago beste talderik lanien. Eta kanpamentuan, asistente sanitaria ematen gaben bakarra geuga. Orduan, saiatu gare, pixkat, salatzen zeinen kanpamentuko egoera, ikustarazten guzti zein den egoera, baina beti hortxen ez, neurri baten mantentzen, pixkat, arrisku horretan ez jausteko kanporatzeko. Baina eske, klaro, dana neurri badauko, ez? Eta zingara isildu gehiago, hau ezin da onartu. Eta ez adotzuek, goera, esadozu txartzen da, baina, lehenko negutik ona nire persina asko ez da aldatu, igual zerbait gehiago, animali guztionen oskadak, pikadurak eta hori danak okerrera joan da, zaborra gehitu indala, eta jende gutxi hau da, jende kopuru gutxi hau da. Baina, guk adibidez, jende gutxi hau egonarren ointlako 2.500 gutxi gora dela, ez hau zuten moduen eldugaren 8.000 tikura. Baina gure lantaldiek, nik uste, antzerako jende ikusten dago lagunero, edo gehiago ez, eldugar ikusten 80 pertsona, 100 pertsona egunien konsultan arratzaldez, ez? Orduan, azkenien jendie behar dau zer, eta behar dau arreta bat, behar dau zerbait ezberdina bere bizitza monotono eta triste horretan, ez? Orduan, konsultan askotan, ikusten du gauzak oso harinak, baina, pizkate pertzen dizot, hori, ez? Irtera baten bila, edo ez dakiz gaitzak. Ez dakit bukatzeko ze mezu bidaltzea gustatuko litzaizuken edo ze ideia nahiko zenuken azpimarratu? Ez ahazti jente honetaz. Nik uste dut, jausten garela, ez? Beti, entzuten gau nien berri bat, holan zer barria ero oso potola pasada nien, danoko gogoratzen gare, gero gaina azkeni ikusten duzu, Euskaldunak garela izugarri, ez dakitzera esan eskusabalak edo benetan lesbosera jasotako laguntza itzela izen da. Guk egin gauen deialditan beba izugarrizko erantzuna jaso dau, hori ondo dauela eta ez da pilo bat eskertzen dela, baina egunerokotasun horretan horregotik pixkate jarraitzen eta igual salatzen bebai egoera ez, bakoitzak aldoen moduen, baina pixkatez ez ahaztuteko eta ez geratzeko jende guzti hori horrez. Esan bezala neguerator eta horreko megareranok adi, aldan moduen laguntzeko eta guk voluntarioa ongi etorri emango zauela beti, egia esan hortan izugarrizko erantzun ona jasotzen gabiz, ez du aukera, arazorik hilabete guztiak kubritzeko bertan kanpamentuan, baina beti ongi etorri dizela voluntarioak eta hori batez be ez ahazteko jente guztia, bai kiosen, lesbosen eta kanpamentu guztietan dauza jente guztia. Mila esker, izaskun guri tarte bat eskaintzeagatik eta animo duzuen guztiarekin. A ber, ezin gare kejatu guk ikusita ze dagoen beste toki batetan, suertez gaz, aldan neurrian aurrera ingo eta eskerrik asko zugoi beti moduen. Mila esker. Vale, agur. Agur. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Etxontako kolaboratzaile den Patxi Urrutia dugu orain gurekin platoan. Kaixo, Patxi. Kaixo, saldeon oso ongitazu? Ongi? Ederki. Ezin kejatu. Zeri buruz hitz egingo diguzu gaur?
Ahora, inbertze gauzen, nola, egon naizen asteburua etxean erdi trankazoak eta irakurtzeko aukera gehiago izan ditugu, eta bueno, gehien bat zaharretxen inguruan gertatzen ari dena, eta hirugarren adinekoak, bueno, olako etxetan sartzen direlaik, zen olako emaitzak eta gauzak ikusi ditugu azkeneko egun hauetan, eta dut horrek merezi duela hausnarketa bat egitea, tartean ere hor dago zizur txikian egiten ari diren zaharretxe berria, horri buruz ere zer pensatzen dudan behintzat, nik argituko dut, uste dudalako horrela estakeria handi bat egiten ari direla. Bueno, gero baditu gure hauteskundiak izan ditugu Kaledonia berrian, presuen arazoa beti hor dugu, eta bueno, badaude gai pila bat, nik uste dut jorratzen alko ditugunak denborak ematen badiku behintzat. Horon, hasiko gara ez, zaharretxen inguruan, zein da zure? Bueno, zaharretxen inguruan erran behar dena da, bueno, pues azkenean hor estaltzen ari direla, baina hainbertze hildako izan direla zaharretxetan. Adibidez, zu ikusten nuen, Ermua bezalako herri ezagun batean, 50 persona hil direla zaharretxean, pandemia hau delata, ez? Eta, karo, horrelako haunitz badaude inbertze lekutan, eta gainera ez da bakarrik hil egin direla, eta hoia gogorra da, baizik eta zer baldintzetan hil egin dira. Azken finean, denek nahi dugu goxotasunean bedere hil, eta horrek gertatu da inbertze jendek ezin izan duela ez da beraienak besarkatu, ez da musu bat eman, eta, bueno, pues, horko zaintzaileak eta zaindariak eta erraten digute zein gogorra izan den beraien agurra, ezin dutelakotz izan aukerarik beraien jendeari agurtzeko, ez? Eta, bueno, pues hor gertatu da, eta, klaro, uholde bat balitz, horren kontra ez da deus egiten al, baina hau ez da uholde bat, hau da, praktika baten ondorioa, zergatiak baditu, eta zergati horiek aldatu egin daitezke. Eta hor dago gakoa, eta hor dago orai guk egin behar dugun hausnarketa eta buru belarri sartu behar dugun, jorratu behar dugun gaia. Gogorra izango da hori jorratzea, zertaz betiko asuntoa, interes ekonomikoak tarteko badaudelakotz. Eta karo, orai, hemen gertatzen zaigu berriz ere gauza berdina, zertarako egin hori. Bire, erkidegoan, adibidez, orai dela 30 urte, oso residentzia pribatu gutxi zeuden. Horai badaude 222. Hoiek denak dute zaharrekiko kristoin maitasuna, edo kristoin kezka beraien bizitza duinari buruz. Ez, erran digute. Gaurko egunean, multinazionalak dituzte hartuak eta nahi dute oraindik gehiago egin, horrekin segitzeko zertaz. Kristoin negozioa delakotz. Eta zertaz da negozio, pues behirezazu. Klienteak ez du inoiz protestatzen. Azken finean, beraiek ere ezin duak dire fisikoki, eta gero bertzegiz ere, zerbait erraten badutero, biraunean hor daude, eta jende berekin daude, eta beraien almena beti bertzena baino txikiago da. Eta nik uste dut hor, ez dela, bueno, hor lan egiten duten jendeak erraten dute. Ze baldintzetan ari dire lanean, kusi duzu ganden urtean ez dizen bat hilabetez greban ibili dira, elak deituta, eta orai ere berriz ere greban dabiltza zertaz, bizi baldintzak oso kaskarra dire, eta hor jendea dituztenak ere konturatzen dira, hor lanean ari diren jendeak aldatu egiten direla asko zertaz, jornalak eta lan baldintzak, jornalak apalak eta lan baldintzak oso gogorrak direlako, ez? Eta gero, horrek denak egin du horrelako egoera batera iriste orai, inbertzein da, gero humanitario direla, kristoin diskursoak egiten dituzte jende hori berberak ez, baina egoera hoxe da, eta hoi gertatu da. Eta begira, gainera ez dute aldatu nahi. Ez dute aldatu nahi, zerengatik aldatzen badute negozioa badoan kasgoiti. Baina gu bezalako jendeak, horko klienteak izan gaitezkenak, izango garenak, eta gure ondotik eredu diren jendeak, behar dute, eta bueno, beren gurasoak eta hor dituztenak, hor denen artean behar dugu gai hau aztertzen eta mugitzen hasi. Baina kontrakoa gertatzen ari da, zerengatik, badu ejemplo garbi bat, zizur txikian eta zizur handiaren artean, zizur txikiko eremuan, herritik aparte, ostruka granja bat dagon eremuan, han egin dute zaharretxe bat. Zertaz egin dute hor, lurra merkeo zelakotz, baina egin dute zaharretxe bat, egun eta 76 personen dako. Gaurko egunean, horren inguruan, dabiltzan tekniko guziak erraten dute, 16-17ko zaharretxeak egin beharko zirela, zerengatik horrek bermatzen du, nahiko direla, hainbertze gauz antolatzeko, eta gero
familiko giro bat sortu daitekela eta bizi pozaren laguntzarako izan daitekela. Horrelako jende kopurua, ez? Pues hor, zertaz, kuenta resultauz. Claro, porque zuk hauniz badituzu, gutxiagotan gastatzen duzu bati bide zaindu beharrien 3. Eta ez baduzu negozio ikaski egiten, pues bakizu deten duzun. Arrutzi frijitua feritik endu. Claro, horrela funtzionatzen dute. Eta horrela daude inbeste zaharretxe, eta horrela daude Parisko bursan, hemengo oiek jolasten, hemengo zaharretxekin jolasten. Madrilko presidentia, aberatxe famatu hoi, horre badituk historia interesak hemengo zaharretxetan. Zertaz, inbertsio oso ona delakotz, hartzen dute tipo bat, aurpeia handia duena eta printzipio gutxi dituena eta oipatzen dute gerente. Eta karo, horrek behar du gero kontuak eskaini, eta nola egiten du? Estutuz, eta non estutzen du haulen den lekuan. Eta hor, ikusten dugu, hau berra gertatzen ari dela hor. Eta hau, dago, bertzaldetik erraten dute ere, beharko lukela egon zaharrak bizi izan diren eremu inguru hortan, sobera buru ez galtzeko eta referentziak mantentzeko bere gazetasunaren eta bere bizitzaren referentzia mantentzeko. Horrat ezin daiteke jubilatu bat ere egan zizur txikira, zerengatik hor bat dituzte, edo 300 edo 400 metro batera edo bertzera, eta karretera batago, non kotxa pasten diren, eta ez espaloik ez inolako babesik. Eta zerra nahi du? Pues kartzel batean sartzen dituzula berriz, sartzen duzu kartzel batean etxean, eta sartzen duzu kartzel batean eremuan. Eta hoi egiten ari da, eta hoi orkestu zuten atzo Horriagan egin zuten ekitaldi bat, eske diruak ez du printzipioi, baina gero axolarik ere ez. Egin zuten jardunaldi bat Horriagan egin zuten oraiko pandemia honten zaintzaile izan diren jende hori omenaldi bat egiteko. Tan zegoen, 3-4 enpresa kudeatzen dituenak, Sánchez Hostiz, han zegoen Nafar gobernuko arduraduna, hor zegoen, gero Korpas, ez da egite Amigos de Roncesvalles edo, zer egin zuten? Goraipatu leku horietan egindako lana. Osea, hainbertze hildak uzten dituzte, hainbertze hildako entzako ari dire prestatzen hilkutxak, izur txikik hortan adibidez, eta oraindik atratzen dire publikoki, erratera, joder hor badagoela, hor, eta nola gainera, zenolako, nosotros no estamos aquí pa curar, estamos pa cuidar. No, ni pa cuidar ni pa curar, zuek zaudete hemen pa sacar dinero, eta claro, nik uste dut orai guk ere, kristoin erantzunkizuna daukagula, ezin dugu utzi zizurko etxoi edekitzera. Eta hemen, buelta eman behar dugu egoerari, zerenta gure bizi pozarekin, gure bizi kalitatearekin, ezin dute jolastu jende horiek. Ez diegu utzi behar horrelakoak egiten. Eta saiatuko gara zenbait jendek, eta pixkanaka, gero eta jende gehiago izango da. Aldaketa sakon bat egin behar da zaharretxean gertatzen ari denarekin, baina erabatekoa, azken finean, hemen lehenetxe behar dena da, adineko jendeen bizi kalitatea. Lehenik beren duintasuna, eta duintasuna daukatenez, bizi kalitatea merezi dute, eta egindakoaren guzia hor dago. Zer ari da gertatzen? Ari da gertatzen, beti gora ere pandemiakin gertatzen dena. Eske dirua edo itxierak edo degurriak. Hemen ere gauza berdina gertatzen ari da, edo etekinak edo zerbitzua. Eta guk eraten dugu zerbitzua. Ezin daiteke mantendu ez da zaharretxe pribatu bat ere. Denak itxi egin behar dire. Itxi. Osasun gintzan bezala, kendu beharko zen privatizazioko gaia. Hoi dire zerbitzua gut dena merezi ditugunak. Eta ez naski antolatu txiringito bat eta gero diru publikoarekin mantendu. Hoi onartezina da. Eta hauxe bera da, hauek ere egin nahi dutena. Eta Nafar gobernutik horre laguntzen dutela. Joren, ze lan egiten dute ikusteko jazen bat diru txekea sinatzeko bakarrik egiten dutela. Eta arro eta hemen nik uste dut denek, azken finen zuek aztea zarete, baina zuen gurasoak ere hor daude. Zu baino asko zahelenago iritseko dire zahar egoerara, eta gaurko egunean etxetan ezin da bizi, gaur dagoen ritmoa eta bizi modua eta ez da zaharrak etxetak ontzeko modukoa. Baina orden behar dire bilatu lekuak, eremuak eta antolakuntzak non duintasuna bermatzen duten jende guzi hauentzako. Osak, badakizu gauza bat. Publiko, ezin daiteke onartu espalimeda publiko, eta gero bertza gauza bat.
Horiek, karo, PNV-ko inbertze buru daude, inbertze zaharretxetan kudeatzaile. Hor dute elefanten hilerri bat, hor sartzeko beraien monstruak, eta eta ziurtatu dirutza, horre, diruak markatzen gaitu dena. Eta horren kontra gaudena, baina segituko dugu. Hori argi dugu patxi zurekin, baitza. Gero, aipatu duzu ere, Kaledonia... Kaledonia berrian ere atzo referendum bat, autodeterminazio referendum bat da. Guk hemendik ikusita harrigarria ematen du. Katalunian referendum bat egin nahi izan zutela, zenbat ostia eman zizkieten eta zenbat epaiketa eta kartzela izan duten ondotik. Nueva Kaledonian, printzipioz pensatzen duzu, gu baino askoz ere gu bezin zibilizatuak ez direla, egin dute bigarren aldiz referendum bat eta ez da ezer pastu. Baina, karo, harrigarria dena nola izan daiteke provintzia frantzesa de ultramar izatea 8.000 kilometrotara dagoen eremu batean. Baina, negozio batzu badituzte frantzesek eta horien bitartez beldurra sartu eta mantentzen dute legedioi beraien nahi duten bezala. Hor badago gertatutako gauz bat oso adierazgarria, hemen Real Madride fitxatu zuen jokalari bat Karenbe. Oso ona zen, baina zen horkoa, Kaledoniakoa zen, eta kanaka, eta zer pastu zen? Frantziako selekziora eraman zuten, baina partida baino lehen himnoa abesten dute, eta jokalari guziak eskua patu hemen, eta Marseillesa kantuz, eta upatrez, eta zen mugiture, eta zertako zen berak ere erreserkia, frantzesa erreserkia errespetatzen eta abesten. Eta bestek errantzen nire aitetxi esklaboa zen, erreserkioi abesten dutenak esklabo egin zutelakotz. Eta hori depazten dena, eta orain dine dute frantzieko idere, baina bakizu, poder ekonomikoak agintzen dute alde guztietan baita horre, baina nik uste dut hemen importantia dela autodeterminazioari buruz hitz egiten dugunean, gauz normal eta arrunta bat dela. Hoi ez dela delitu, hoi da gauz arrunta bat. Eta horrela onartu beharko zela, baina hemen begirazazu ze gauza, porreka zu gertzen duzu, hemen hiltzen duzu bat eta Kaledonian hiltzen duzu bat. Bietan zigorra emain dute eta ongi, baina eske hemen inori kaltik ez dion egiten gauz bat. Hau da, erreferendum bat egitea, eta gainera demokratikoa den zerbait, eta hoi zafratu, ez? En fin. Bai. Eta gero ere, ez, aipatu duzu, presoi buruz hitz egin nahi zenula? Betikoa. Hemen segitzen dugu, horrei heldu nitzelek genitzen pensatzen. Hemen borroka armatua izan da, desagertu zen, ja inbertze urtez, ja desagertu zela, eta oraindik inbertze preso, zeinei leporatzen diete etako kide izanak, normalean eta tribunal impartzial batean denak kalean izango ziren, zeren kasi denak, espalimeda denak, torturak izan dituzte, eta torturapean egindako epaiketak edo adierazpenak ez baitute inoiz balio, epaiketa batean aitzeko, beharko lukete hor. Baina eske ez dituzte hurbiltzen ere, eske dituzte Andaluzian, horrei 4-5 hurbildu dituzte, baina karo, bat Valladoliden berzi ez da egin hon. Eta horrei, eldunitzele genitzen pensatzen, hori dela urte batzu, ja urte handana bat, baziren bi eta militar eta politiko-militar. Eta politiko-militarregoan negoziatu zuten. Eta ez zuten kartzela konpondu zuten, armak desagertu ziren, konponbidea bere alaxen izan zuten. Eta oraikoan berriz, gai berberarekin, baldintzak berdintzuak, eta estatuak jo. Behar dute, beraie behar dute, eta hor zerbait errateko ja baduten arrazoien bat hitz egiteko edo bilatzen duten gaia. Ikeragarria, eta gero presoak eskubida daukate etxetik hurbil egotea, eta gainera presoen familikoak ez dute zigorrik jasan behar, beraiek ez dute duzig egin. Mizazu gero, guri burua berotzen digute erranez ez da gizar, eta ez da gizar egin dutela, eta ez da gizar ez dutela egin. Mizazu, Rainbow Warrior zen ekologisten untzi bat,
ari zela hor, Frantziak hor. Horai, hasten hitz egin baitugu, inguru hortan bombak botatzen baitzituen Frantziak, ensaioak egiten zituen hor Mururoan edo, eta orduan hor untzi bat, bazegoen hor hoiek iditeko. Zein zuten frantsesek, Mitterranden agindupean hartu te bomba da jarri Rainbow Warrior untzian, eta hil zituzten bat edo bi ingeniero edo hor zirenak, eta inorretzen gan kartzelera. Horai berriz, Parisko fiskalak erraten du, Parot eta Txistorta ez direla, bera dagoen biztertian ez direla inoiz kalera aterako. Baina, eta zertako ez duzu sartzen Mitterrand kartzelian? Bueno, oraia ez, hile delakotz ez. Baina zertako ez dute sartu. Erran dut, ze modu desberdina dauden juzkatzeko gauzak, seguntan on zauden. Nik beti, seguraski hemenera ipatu izanen dut, deigarria egiten zaidalakotz Gaddafiren egoera. Gaddafi zakur bat bezala hiltzuten kalean, denen aurrean, eta, zer zuen Gaddafik? Zuek ehunka hil ziren dituzten hor Libian, avionetik bomba botatzen ari zirela ikarroa agertzen zen Sarkozy, bere muturra irakusten hor, zenolako podoria zeukan Frantziak. Bere ze ondorioak ekarri dituen zenbat mila hildako izan diren tartean ere. 30.000 hildako dara mazkigu Mediterraneoan. Eta pensadazu, zein errez izango zen transatlantiko bat patut 3 milioiek hartute pastu bertzaldera, errekaren bertzaldera. Baina ze demonioari gara egiten gure mundu hontan? Ze nolako mundua bilatzen dugun? Eta guk hoi, unibertsitatean gauden ibilie garenok, eta ja kristoina badazkigunak, porque eta hor dugu internet ere dena jakiteko, ja dena badakigu. Dena, eta gu bezala ez dago deus, eta ez dago inor. Eta gero ez gara gai, horrelako arazoa konpontzeko, porque azken finean, denak konpondu daitezke borondate pixke batekin, gainera inork beharrezkoa duen zerbait galdu gabe. Baina, bueno, horrela gabiltza. Eta hau, kusiko duzu hemen berotu egiten izela, baina normala da, gauzak horrela ikusteakin, nik uste dut ezin direla gauzak horrela utzi, aldatu egin behar dugu, edo aldatzeko zerbait egin behar dugu, beti. Zu beti prest. Bueno, saiatu. Beste gai bat, asko hitz egin dela, eta beti birusarekin lotuta ere, hori Nafarroan zenbait herri itxi dituztela. Bai. Pues bueno, dirudienez, hemen dirudienez, lehen jarri zizkiguten azalpenak emateko militar batzugan. Ez zinen ikusi, telebista nola gertzen ziren atzetan militar batzuek tutik ez dakit horren inguruan. Horai, nork egiten dituen azterketak ez dakigu xuxen, edo ekipo tekniko bat badagoen, medikuntzan eta horrelako hauzetan oso jaioa, edo politikariek erabakitzen duten Madrilko presidenta horrek ez dakinak non daukan ezkerreko eskua eta non eskuineko ere. Nork erabakitzen du edo nork aztertzen du eta nork markatzen ditu dirudienez eraten dut eta nik irakurri dudan horren arabera, pues politikan nahi dire denak. Politikan ari direia beren egoera hobetzeko, gehien bat politikan ari dena modu impresentablean da Madrilkoa. Horri bostazoela zaio, Madril osoa hitzen badara, nonta bera aurrera eta agertzen den eta ateratzen den, ez? Baina, karo, gu bezalako jendeak ezin dugu printzipio puntu batzu markatu, zerengatik ez du puñeteri deik ere, ni behintzat ez du puñeteri deik ere, gai horren inguruan, baina dirudienez eta zentzu handia duen, hastikora itzultzen garela. Dirua edo negurriak. Horai, erkidegoan, Urkulluk, erran diote behar duela proiektuak eraman Europar laguntzak eskuratzeko. Ze proiektu eraman ditu? Abiadura handiko trena. Eta Iberdrola. Iberdrola 1.000 milioi. Horai dela hilabete batzuk, eta hemen uste dut aipatu genuela ere, 3.000 milioiren etekinak idukia zituen Iberdrolak. Zertako nahitu 1.000 milioen gehiago? Ez dut erten enpresarioa beren dirua arriskatzen dutela? Horiek ez dute barri, horiek kendu egin behar zailegun 1.000 milioi euro. Eta abiadura handiko trena. Begira, edozein etxetan, hilebeteko saria kobratzen duzunean, baztertzen duzu hilebete osoa betetzeko dirua gauz batetan eta bertzean gastatzeko. Hauek ez. Hauek urte eta gaten dire denda batera eta erosten dute. Dutenaren baino 4 aldiz gehiago. Eta, bueno, ordainduko dugu, ez. Zu, abiadura handiko trena da ruinoso. Horrek ez du inoiz
bere kabuz produzituko bere gastuentako ere. Eta horrai dire zertaz, beraiek ere ebasteko aukera dutelako zobrak direuen biztartean. Baina berriz ere estiko heldu gara. Berriz ere, pues hori, abiadura handiko trena. Baina Nafarroan abiadura handiko, baina ez da inoiz ibili. Horrek behar dituen minimoak ez dituzte inoiz Nafarroan erabili trenetan. Baina berdin zaie, guk hau egiten dugu, turriko dire beste batzuk eta kopendu zatela. Eta gara, orai deskubritu dute, goizian ez zuten nion konseilare bati, aurrekontu ausartak egingo ditugu, ausartak zergatik zorpetuko dugu guk hau. Zorreta sartuko gara eta eginen dugu, ez. Hoi ez da ausarta, ausarta da, hartute, aberatsei, gor. Eta segunta zenolako diru sarrera dituzun, errelako porzentaia zuk ere, ez. Hauek egiten dutena da, denei kobratu igual, eta gero ausarta bai, baina pobreen diruarekin ez, gero. Porque, karo, Mesik, gerraten duzu, baina gaten ditu 40 milioi, ordaintzen ditu 10, eta zer, baditu 30, oraindik bere gastuen dako, eta zer da berani baino listuago bai balonakin, Baina dut, duintasunaren aldetik, ez? Baina hemen ze pasten da, eta zertako ez dute askoz ere gehiago ordaindu behar, porzentaian, baina ez egiten duten askoz ere gehiago. Iberdrolak 3.000 milioi irabazten balin bat ditu, 2.000 behintzat ematen alditu, gainera hauek humanitario dire, hauek badakite dena nola konpondu, badakite dena nola egin dezatela, baina. En fin, holatxuko problemak baditugu, baina denean beti ikusten duzu arazoa, da beti berdina. Edo dirua, edo Troskik beti erraten zuen, o sozialismo o barbarie. Eta ez dago besterik. Ero beste antolakuntza bat egiten dugu, beste antolaketa bat egiten dugu munduan, edo bestenaz, barbarie, bestenaz, hilketak, gerra, begira nola dabitzan alde guzietan, gerrakin hori bere, Kornohobe, hor dabiltza beritzera gerran, denetan berdin. Baina eske ez duzu inon ikusten, egoera bat non, dirua ez den sartzen gizakion baloreen kontra. Beti, borroka hortan gabiltza, zugu pausok eta gainera, begira gure ingurunten zenbat baliabide ditugun, zenbat baliabide. Nola da posible inbeste universitari izeki eta inburu gutxi izatea? Gehiago pentsatu behar da. Igual zuen zuten, Pentsatu, ez bakarri pentsatu, bai, eta praktikatu ere. Karo, eske, bueno. Ez da erresa ere, Ez, kau ez dela erresa, joren, bakiko ez dela erresa, bezala, ini izan genuen aspaldi. Baina, bueno, dena den zabaldu egin behar dugu, eta konturatu egin behar gara hau, eta gehien bat, bueno, eta orai, ez ditute usertenal, orai, telebistan sartzen diren gauz guztiekin, jendeak ez du pensatu beharri, bertze pensatzen dute berarentzat ere, eta bertze erraten dute zer pensatu behar duen, eta zer egin behar duen, eta jode, zeitela horrelako jendekin ez da baidan, kauen niet, hoien arrazoiak. Bueno, baina beti badaude alternatibak, ez? Bai, alternatibat beti badaude inbertze, Bolsonaro, Brasilen, atzo guztenen, mendikabe utzi behar duela, basoikabe utzi behar duela Brasil, pesatu Brasil, arbolak entzen bali mede Brasilen, mundu guzia sufrituko du, eta hoia badoa, baina, eta jodera, inbertze bitarteko izakitak, hau. Karo, bizazu, izurrite bat izan zen, orai dela ez da izen bat urte, amaiurren, eta, bueno, badirudi arkoa gainera egina dela, izurritiari traba, herrian sartzen traba egiteko. Baina, bai bat zegoena zen, otsailaren 2an, Kandelari egunean, zen jai eguna, beste eguna, amaiurren, zeren eskaini zioten, Amaberginari edo ez da hori egun bat besta egingo zutela, beraren omenez izurritia bukatzen bazen. Eta, karo, izurritia bukatu zen, karo, denetan bukatzen den bezala. Baina, ni umean nintzenean, egun hortan zen, igandea bezala. Goizian jeiki, ongi jantzi eta bezara. Karo, osea, orduen ere bat ziren, eta orduen ere bilatzen zituzten, baina orduen ez zuten internetik eta ez zuten hainbeste gauz. Baina, gaurko gunean ditugun baliabideak erabiliz geroz, jolin. Ez dakit, beste gairen bat, Ez dakit, banituen hainbertze gai, baina ez dakit zeintzuk ziren ere, Zut ratoren inguru. Bertze gauza bat, rato kalean. Bidezazu, hori dela denbora gutxi, egin zuten la doctrina botín. Eta bakizu zein zen la doctrina botín? La doctrina botín zen,
nola botin epaitu behar zuten salbatu. Eta nola salbatu zuten? Pues bueno, printzipio bat atraz, epaileak beti, hemen Guardia Zibilek, lapurra, juezak, dena berdinak. Eta orduan jarri zuten printzipio bat non berari etzegokion gaia balin bazen zuk ezin zenuen muturra sartu prozedimentu horietan. Adibidez, gu salatu genuen hemen Nafarroko errotak, aire errotak, Nafarroko gobernukak ziren eta saldu egin zituen trampan. Gu salatu genuen, kontuz bezala, salatu genuen gaizki egina zagola salmenta hori eta salmenta horrek ez zuela balio. Eta orduan aplikatu ziguten doktrina botin. Zuek etzaten hor, gai uni buruz salaketa egiteko. Botin zelaik, eta gero, bertze atutxa naskitorri zelaik edo egin zuten kontrakoa. La doktrina no botin. Eta horiek, epaitut, horiek, segunta nola, bueno, pues orai daukagu, hau, rato bankian, 22.000 milioi kendu zizkigun denei. Eta orai, lau egun kartzelean eginta kalera berata bertze 33ak. Hau ze demonio da. Gero kalean arpatzen dute etorkin bat, zerbait, botila bat zerbeza ebatzi duela, bueno, denak joder, eske etorkinak eske ez dakizer, eta eske bakizer, denak kristoinak erraten, ez? Eta gero bertziaia oso simpatikoa, el señor Urralburu, el fraile. Zu, kusi duzu? Zein ederkean lapurretan, hainbertze diru ebatzi zuen. Aurkeztu ez dena edo argitu ez dena, zergatik inork ez du deus egin hori argitzeko. Eta, bueno, hori ikusi dugu, zeintzuk diren zorra dituztenak Nafarroko ogasunarekin, eta norra gertzen da. Gure Urralburu jauna, 1,5 milioi bat zor dauka Nafarroko ogasunarekin. Bueno, Nafar gobernua ze ide egiten horri ez kobratzeko? Zu balin bazara, bere la agencia ejecutiva, el cobrador del traje, ez baina Urralburu, ez dute, oino datorren urtean batuko dute, Urralburu sigue debiendo. Baina hau zer da? Baina zertako ez diozte lepotik hartzen eta hemen ordainarazten. Zer du horrek bada? Osake, hola bizi gara, diruak markatzen du dena eta gizartean ere banaketa egiten da diruaren alabera, diru sarreren alabera. Eta, karo, eske, niri Urralbururena egia horrek bai, duintasunagatik iduritzen zai lotsagarria dela horrekin gertatzen ari dena. Karo, zu diruoi zor duzu. Igortzen dioten horbait ikusteko ja norn bizi den, zer bizi den, zehuntasuna dituen eta zerrez. Nada, el rico que robe. Horla izango da, aberatsago, eta igual egunen batez konbidetuko nau kafe bat hartzera. Eske, hola funtzionatzen dugu. Bai. Bueno, nik uste dut, elkarrizketa baino gehiago, doktrina klase bat ematen ari naizela. Bueno, zure iritziak espresatzen, ez? Bai, gustora gainera, joder, rolako aukera duzunean, aprobetxatu egin jar. Badakizu hemen, bi astean behin, patxi, zure esperoan egoten gara. Bueno. Orduan, zerbait gehiago aipatu nahi duzu, ala utziko dugu? Ez, uste du ja gehieskuenak hitz egin ditugula hemen, eta bueno, arrisku handia badugula gure honekin ez dakigulakotz, bueno, aste hau erabaki horra edo oso important izan daitekeela erran digute. Kusiko dugu, ze pasten den hemendik aintzinet, baina nik uste dut hemen importantena izango litzatekeena, izango zen, bueno, pues orai, horri aurre egin, baina aurre egin duintasunez eta aurre egin interes ekonomikoetaik aparte. Diru egon badago, bertze gauzetarako badago. Eta, bueno, abiadura handiko trenian sartu behar badute dirua, medikuek eskatzen dute dirua, eskatzen dute jende gehiago, ez dute eskatzen bere jendako beren sakelea betetzeko bertzeken, beren lanerako eskatzen dute, eta horiei etzaile ematen. Eta abiadura handiko trenari inork erabiliko ez duen, edo oso jende gutxik erabiliko ez duen, erabiliko duen tren horrei buruz, berriz hor, dirua sartzen, bertze elektrikari dirua ematen, eta bueno, hau zer da hemen, zertan ari gara ez? Eta, karo, behar ditugu gure buruak eta gure egoera, gure gizarte hau aldatu, eta hortan, bueno, horren inguruan egongo gara urrengo batean ere, azken finean hau aspaldiko gaia da, gerozte gutxi aurreratu da, eta, bueno, baut beldurra orai ere, gostako zaikule horri pausuak eman araztea. Bueno, ikusiko dugu, ez?
Etorriko zara ona, komentatzera. Bale, ederki. Ni esker, Patxi. Bale, ez da zeren, zuei mil esker, bai. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo, Asier, zer moduz? Kaixo, egunon, oso ondo, nintxe, lanian, ofizinan, bai. Duela gutxi ateratzen nuen dokumentala, ez? Artzaken inguruan duela gutxi estreinatu da, eta zer moduz, pozik zaude? Bai, azkenean, gogoan neukan ja pelikula erakusteko, ez? Iazko, udazkenerako ja bukatuta neukan isa montajea, eta, estrenatu arte, pasadia hilabete batzuk, eta, beti gogoa eukitzen dago, ez? Zinegileok, pelikula erakusteko, ez? Kendaurrean. Eta, oso polita izan zen, ez? Naiz eta COVID kontu eganti, zinemaldi oso berezia izan zen, nahiko murriztua eta beste modu batekoa. Baina, azkenean zinea ikusteko aukera gontzan, eta hori da importantea, ez? Pelikulak jendaurrean erakutsi ziala. Eta, guk erakutsi genuen pelikula Victoria Eugenia, areto berezi hortan, eta Amari bertan egon zan ere, eta, oso polita izan zen, ez? Hunkigarria, eta, alde horretatik, posik, ez? Eta, gero, pelikularen harrera be, nahiko beroa izan zen, eta jendea, gustora ikusi zuen, oso posik alde horretatik. Eta, zer dela eta dokumental bat Artzaki buruz? Baduzuzuk nola baiteko loturaren bat, gastronomiarekin, ala hau izan da horrela lehenengo esperientzia? Ez daukat bat, gustatzen asko jatia hori bai, asko maitxeo jatia, baina ez daukan ingo erlaziorik gastronomiakin, ez? Berez proiektu hau bainet ekoizetxea, enkarguz edo egina da, ez? Eurak bainet ekoizetxea, Carlos Arguiñanoen programa guztiak egite dituen ekoizetxea da, eta eurak harremana aspaldikik Juan Mari Artakekin, berez bai publikazioak, liburuak eta baita programetan kolaborazioak ere berarekin eginda zuzken, da eurak bai zeuken beharra edo gogo handi bat Juan Mari buruzko pelikula bat egiteko, ez? Artzaki buruzko ez bakare Juan Mari, movimentu guztia eta baita, Artzaketxeari buruz, ez? Eurak ikuste zuten, ez dakit, figura oso importantea izan dela eta pelikula bat merezizula, ez? Eta ideia horrekin etorri zian ere gana, eta, nik ezin izan eban ez esan, ez? Azkenean, pentsatzen jat oso, pertsonai berezia dela, baita etxearen, importantzia, ez? 5 generazio pasadia etxe horretan, eta hori oso guria da, ez? Oso euskalduna usten dut. Eta baita azkenean bebai, etxe hortan Elena bere alaba ere, belaunaldi aldaketa bat egiten ari da, eta, gai guzti horrek oso interesantiak iritzu zitzaizkian, eta, bai etxesan eman ez. Orduan, asko ikasi duzu gastronomiari buruz, lan hau egiten? Konturatu naiz, sukaldaritza oso polita ematen dula eta berezia da, eta gauza kreatibo asko daude tartean, baina konturatu naiz oso ofizio gogorra dela, ez? Nik etxe hortan pasei ditut ordu esente kamarakin
bertako jarduna ikusten, eta grabatzen eta entzuten. Eta egunero, ikusi ditut, langile pilo bat, ordu pilo bat sartzen, eta batez be, atentzioa ditzezu estan, lana da pixkat ofizio askotan gertatzen da bezala, hasieran prestatu, gero badana antolatu, gero ja iristen dira bezeroak eta hor dago estres momentu. Eta gero garbitu eta deskantzatu pixkat eta berriro arratsaldean bigarren txanda, Eta bigarren txanda hori bitzistadan oso gorra, Porque gorakada baten, klimaz batera, da egunean bi pelikula bizitzea bezala, Iritsi hor, prestatzetik gora, eta bajatu, eta gero deskantzu pilo bat pixka baten ondoren berriz, hori bitzistadan oso gorra, eta berdina zeuden egunero, Eta, alde hortatik uste dute merito askoko ofizioa dela, eta askotan eskak konturatzen, mai batian jartzen garenean, zenbat dagoen atzian, Eta hori baloratzen ikasi dut, eta gero, ez dakit, azkenean ikasi dut bai, oso kreatiboa dela bai, bintzat laboratorioan azakeko goian, ematen lan, eguneroko jardun hori, eta hori oso politxa da bai, probatu gauzak, experimentatzen egun guztia, eta hori asko guztau nahi. Orduan, badago lotura bat nolabait gastronomia eta zinema gintzaren artean? Bueno, badago, azkenean, modu batera bestera, pelikula egiten bere, elifu naiz osagai ezberdinak batzen, hiru urtean zehar punez grabatzen gauzatxoak, ikuspuntu ezberdinetatik eta material ezberdinalekan, soinua, irudiak, gauza asko. Eta errepende, azkenean bukatzen duzu menua egiten edo platerak posten, Eta alde horretatik dauka, estruktura aldetik eta antzekotasun batzuk badaude, gero, ez dakit, koloreak, estetika, horre koiziditzen dugu, Ze importantia dan, plater bat begietatik sartzia, gero, eta seguru ona egon begietatik sartu indiagatzu, irudi hori importantia. Eta txinean ere, horrelako zerbait ematen da, Eta pelikula honen hau nori dago zuzendua? Sukaldaritza gustatu behar zaizu? Oso erraz ikusten den pelikula bada, Berez, nik hasieratik ez dut beti eukidot oso argi pertsonei buruzko pelikula badala, Nahiz eta sukaldaria izan eta gastronomia horregon, nik jendearen arteko historia kontatu ditut, eta alde hortatik oso humanoa da, eta historia bat kontatzen da, familia arteko historia bat, sukaldaritza garai batean goiti bera aldatu zeban, pertsonai baten, historia, eta, azkenean, ez dakit, igual aterako zara goziak pelikula ikusita gero, o jateko goguakin, baina ez du zertan, ez dakit, aditu bat izan behar pelikula ikusiko. Hau pertsonetaz da pelikula azken finean. Orduan, pixka bat ezagutzeko nortzuk diren Juan Mari eta Elena gutxi gora bera izango litzateke, edo nola deskribatuko zenuke pelikula? Azkenean etxe horren inguruan gertatzen dian, gertatu dian eta gertatzen ari dian gertakizunei buruzko erretratu bat izango ditzake, Eta nabarmenduko neban historia hori kontatzen dela jende askoren artean, Jende, asko parte hartzen duten asko dira euren lankideak, bertan lan egiten du jendea, baita parte hartzen du Elenaren aizpa eta Juan Marien alaba den Marta Arzak, ematen dio beste ikuspuntu bat, da etxekoa, baina ez du bertan lan egiten, dauke ikuspuntu oso gertukua, Eta gero, parte hartzen da bai, bertako langileak, laboratorioan lan egiten dutenak eta baita sukaldeko metreak, hor da Igor Zalakain, Xabier Gutierrez, Jon Gutierrez eta Kontxi Beobide. Eta gero, baita, garai harta, 70 garaian,
Euskal sukaldaritza berria konpartitu zuten beste bi sukaldari, Carlos Arguiñano eta Pedro Subijana. Eta gero, Espainia mailan dauzkan beste kolega batzuk, Ferran Adri alde batetik, Joan Roca, baita Aduriz, Euskalduna, eta David Muñoz, Eta, azkenian euren bitartez lortzen dugu, etxe honen eta figura honen erretratua izatea oso anitza edo, ikuspuntu ezberdinetatik kontatzen da. Eta horrek ematen dio balore bat, Eta, azkenian narrazio goraka doia, Eta, nolabait, sukaldaritzak eta gastronomiak azken urteetan boom bat izan du, eta uste duzu hau denboran mantenduko dela, ala momentuko gauza bat da, moda bat bezala da? Ez dakit, nik uste dute, Juan Carlos eta Pedro bezalako sukaldaritzak eta beste hainbat horrek hasi zianetik pixkate gauza berria probatzen eta zeuden plateretatik pixkat alde eta zeit bat berria proposatzen, garai hartatik asko aldatu dela, sukaldaritza, Eta, nik uste dute daukagula orain da momentua, garela, ez dakit, etxian ere, etxe ezberdinetan, kriston baskari goxoa prestatzen, eta ez dakit, oso exigentia da, bezero bezala, ez gara edozein tokitara juten, eta ez dakit, momentu honetan oso goian egonda, oin COVID-akin, asko bajatu da, kanpoko bezeroak ez dialako etortzen lehen bezala, eta ez dakiz gertatuko da, oso garai, ez dakit, arraroetan bizika eta etorkizuna ez dago oso argi, Eta, ofizio hau ez da erresa, eta, oso exigentea da, eta ez dakiz ze perspektiba datorre hemendik aurrera. Ez da erresa jakitea ere, Eta pelikula grabatuta gero, zure etxeko menua aldatu da? Keba, ez. Nik lehen sukaldatzen duen eta jarraitze du sukaldatzen. Eta nik uste ez, porque azkenean etxeko filosofia, hartak etxeko filosofia guk ere etxean saiatzen gara erabiltzen, handan neurrixan bertan. Erabili, garaian garaikoa, eta oso barneratu dago daukagun filosofia bat etxean, Eta ez da inbeste aldatu, eta gero experimentatzen ez nahiz hasi, porque ordu asko pasatzen dituzte gauza berria sortzen, eta hortarako denbora gutxi dakau, Eta orain bazabiltza beste proiekturen batean lanean, edo etorkizunera begira baduzu horrela proiektu interesgarriren bat? Ointxe nago, Donostiko Santa Clara uartean idea, proiektu berri bat egiten ari da Cristina Iglesias eskultore donostiarra, eta horren jarraipena egiten nabil, grabatzen eta egiten nabil, azken urtean grabatzen, izan behin pixkape egiten prozesu hori grabatzen, eta hori dokumental bihurtuko da. Espero montajean sartuko naiz abendua urtarrilean eta datorren urtean bukatukot. Eta gero bestalde nabil fikziozko pelikula gazten ja bukatzen eta beste proiektu bat ere aspalditik idatzitakoa hori nahi dut aurrera eraman, hori da. Orduan etorriko dira gauza berriak. Bai, hori da. Ez dakit ja, hori bukatzeko zerbait aipatu nahiko zenuken, ala agian jende animatu ez, dokumentalago ikustera? Bai, da pelikula bat oso arrez ikusten dana, gure historiaren parte bezala historia interesantia da, eta ez dakit, nik egisa esan asko gozatu dut eta parre egin dut Juan Mariren lagun guzti horiekin, berarekin bizitakoak eta kontatzen, eta oso egisa esan errez ikusten da, parre egiten da, eta uste dute pelikula edarra dala ikusteko ez. Mila esker, Asier tarte bat emateagatik guri. Oso ondo, mila esker, eta animatu zinera jutea, porque zinea bueltatu behar geha, porque utzi dugu joateri COVID-aren kontuakin da,
uste dut oso, momentu politxa dela bueltatu eta azkenean pelikulak espazio librea dira eta hor gozatu egiten da, benetan. Bai, Eskerrik asko, bai, ondo izan. Edo arte. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodoa nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon itxaso! Arratsaldeon bai. Hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zeinen proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue, Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Jarrai dezagun aste hontako agenda errepasatzen. Bihar, urriaren 7an arratsaldeko 7etan, gorria ikuskizuna egongo da Barañaingo udaletxeko erabilera anitzeko aretoan. Gorria emanaldiak flamenkoa eta bertsolaritza uztartzen ditu. Eta Miren Amuriza bertsolariaren eta Askoa Etxebarri eta Lapulga flamenko dantzariaren arteko elkarrizketa artistikoa du oinarri. Ostiralean, 8etan, La Pamplonesaren kontzertua egongo da Gaiarren 4 euroko sarrerarekin. Bertan, musika eta hitza nahasiko dira, La Pamplonesarekin batera 5 nafar poeta izanen baitira. Gainera, ostiral eta larunbatean, iruñarrok gauak egingo dira. Ostiralean, Koma taldea arituko da 9etan Navarra-arenan, eta sarrerek 23 euro balio dute. Eta larunbatean, Eldrogas arituko da 8:30, eta kasu honetan, sarrerek 25 euroko prezioa dute. Larunbatean, bestalde, Kukai dantza taldeak ikuskizuna eskainiko du Nafarroako Unibertsitateko Museoan. 7:30 izango da eta sarrerek 16 euroko prezioa dute. Bukatzeko, igandean 10:30 Irantzuko monastegian baso magikoa antzerki errepresentazio mitologikoak izanen dira 7 euro ordainduta. Gaurko hau izan da guztia. Orain, bukatzeko Euskaraldiaren bideokliparekin utziko zaituztegu. Mila esker hor egoteagatik eta bihar arte. Euskaraldi